Ez du, kinka larriagoan egonagatik, berak izan zuen flakeziarik. Eta ez du irribarrearen keinua egiteko espainik kizkurtuko. Serio eta duin daki irauten. Are gehiago, aurpegi horrek erronkaren seinalea du betartean. Ausardia erabakigarria kokots arroan. Ezin eskuta badezake ere, oinazearen eta nekearen arrastoa begibeltz nobleen sakontasunean. Daniel Zabalegik ederrik bazuen, begi ilunen sakontasuna zuen, ezbairik gabe. Inteligentziaren dizdira serion, edo ironiaren abeintzat. Agian, ukitu pikaro bat ere bai. Espainiartzen tolesturak areagotzen ziona, baina guztira gizatasun noblearen argitasuna irakur sekioken begietan. Amak, heriotzaren lehenbiziko urtemugan zeruko argian egin zioten elkarrezketa batean, semea nolakoa zen galdetu ziotenean, Danielek oso begi ederrak zituela erantzungo zuen. Ilea ere ederra zuen, leun kizkurtua, naiz eta argazkian, uraren eraginez, lisoa, atzera zapaldua ageri. Argazkia kalitatekoa izan balitz, alkandora ere bezagainetan bustia zuela atzemango zen. Eta bustia egoteaz aparte, badu zenbaitetan, aldizka egunkarietan azaltzen diren gorpu autopsiaren mailan garbiturikoen tankera. Zudurzuloen itzal gehiagizkoan, behar bada, edota Espain handituetan. Arreta gehiago jarriz, Espainiak bezala handituta nabari diren betazaletan ere bai, akaso. Sarraski garbitu bat. Sarraski baten ideia beste zerk gogoratzen dion jakin nahi du. Daniel Zabalegiren irudia heriotzarekin lehenbiziko aldiz lotzen duenean. Heriotzaren egiazko aurpegia ezabatzeko ahalegin alferrikakoek, haren miseria areagotu baino ez dute egiten. Horregatik, patetikoagoa zen apika sarraski apainduen ikuskizuna, bide bazterreko lokatzetan abandonaturikoena baino.